Bueno, me parece importante porque al final el que estén los euskaldunes en el bar atendiendo y que les atienda euskera me parece muy importante. Saiatuko naiz euskaraz egiten. Quiero hacer un esfuerzo a favor del euskera. Nire bezeroak animatu nahi dut euskaraz egiten. Horrengoan, euskaraz. Euskera gehiago erabiltzeren alde nago. Horregatik, tailerrean egunero euskera erabiliko dugu. Nire komertzioa euskararen laguna da, pertsona guzti konbidatzen diegu euskera egiten, bai, gutxi jakin, asko jakin, euskera aurrera joan behar da. Venga, animatu ba! Guk nahi dugu euskararen alde puntutxu etemon, da, geure tabernan guk euskaraz egiten dugu denbora guztian. Ahalegintzen gara euskarak ez dakinari egunon edo golako esaldi txikitxoak erabiliz, hurrengo gunien berape zeus ere euskaraz egin dizela.